Grabatzen ari garen unean gaueko 10 diren honetan, Altunak eta Iztuetak, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka beran jokatu duten Masters CaixaBank txapelketako 3. jardunaldiko 4. norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena favoritoentzat izan da Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenarentzat 22 eta 21 emaitza estuarekin eta garaipen honen ondorioz txapelketako lider dira. Gogoratu dezagun baita ere, aurreko jardunaldian, Altunak eta Iztuetak Zabala eta Imazi irabazi egin zietela Ermuan 22 eta 11 emaitzarekin, Peio Etxeberriak eta Mari Ezkurrenak ere beste horren beste egin zuten Larraintzarren 22 eta 11 Ezkurdia eta Albisuri irabaziz. Nik pertsonalki ikusteko gogo handiak nituen norgehiagoka zen gaurkoa, izan ere osagai oso erakargarriak zituen batetik, Mari Ezkurrena, atzelari jotzailea, egungo atzelari onena, esango dugu Zabaletarekin batera, eta bestetik Iztueta, naiz eta profesionaletan oso hasiberria den, jada promozio txapelketa irabazi du, aurten Mastersean eman dioten aukera honetan lehenengo 2 norgehiagoketan sekulako 2 partida eginak zituen, eta ikusteko zegoen ea atzelari jotzaile baten aurka nola aritzen zen, eta ikusi dugu ongi aritu dela, baina azkenerako gero analisian gehiago aztertuko dugu hori, baina fisikoak zer esan handia izan duela. Partida hasiera nagusi izan dira urdinak, Jon Mari Ezkurrenari hala ere deserosotasun zantzu dezente ikusi dizkiogu partida hasiera horretan. Batez ere, naiz eta pilota ongi astintzen zuen, pilota atzean ipini, pilota batzuk ere galdu egiten zituen, gozakaitzago ere ikusi dugu eta nik uste hori takoen asuntoa izan dela. Partida asko jokatzen dituzte pilotariek udan, eta tako gehiago jarri behar izaten duten oskitarteka, eta batean Jon Mari Ezkurrenari hori gertatu zaiola esan daiteke. Bestaldetik berriz esan behar dena da, partida erabat aldatu dela une batetik bestera. Hasieran Jokin Altuna erabat jokoz kanpo zeukaten urdinek, erabat Iztuetari jokatzen ari ziren, Martxel hasieran ongi eusten ikusi dugu, baina batez ere Peio Etxeberria ikusi dugu partida hasiera horretan praktikotasun handiarekin jokatzen. Hor aurrean hartzen zituen pilotak etzen amaitzera joaten, baizik eta Jokini oinetara joaten zen, eta Jokinek defentsan ongi aritua da ere hasiera horretan oso parte hartze urria izan du. Gerora hasi da Izarraren erakustaldia edo azkenean pilotari oso inteligentea dela ezagun da Jokin Altuna, baina gaurkoan erakutsi du partidaren fase oso garrantzitsu batean horrelaxe dela hori. Bestalde batetik berriz Mari Ezkurrenari esan dugu partida hasieran zantzu handi xamarrak ikusi dizkiogula, deserosotasun zantzu handi xamarrak, eta horiek 8 eta 4 aurretik joan badira ere gerora are gehiago nabaritu dira. Pilota gehiago joan zaizkio bera, gora baita ere, ezin zuen nabarmen nagusitu Iztuetaren aurka, eta oso deseroso ibili da Berriozarko atzelari indarsua gaurkoan, eta leheneten aldira 12 eta 11ko emaitzarekin iritsi dira. Hemen hala ere, nik personalki pentsatzen nuen partida hautsi ere egin zitekeela. Zergatik, Iztueta jada 12 eta 11ko horretan oso larri ikusi dugu, partida gogorra zioan, esaten zenaren arabera pilotalekuan ere bero egiten zuen, eta ezaugarri horiek guztia kontuan hartuta, etzen bat ere testu inguru erraza Martxel Iztuetarentzat gaurkoa, baina ze gertatu da? Bigarren zatian Jokin Altunak bere izar zen hori are gehiago atera duela, Mari Ezkurrenak galtzen jarraitu du, Peio hori apur bat Jokini hasieran gertatu zaio, parte hartzen oso gutxi, erabat defentsan aritu behar izan du, aukerak zituenean ere kamuts ezin tantoa amaitu, ezin behartu, eta bigarren zati horretan 18 eta 14 ipini dira aurretik Altuna eta
Iztueta eta partida oso bideratuta zuten, baina zaiena geratzen zen. Eta zaiena zer izaten da, 22 iristea. Mari Ezkurrenak galtzen jarraitu du, Peiok ere kamuts, Altuna aurrean oso ongi, oso inteligente jokatzen, eta Iztueta eusten ari zen, baina 21 eta 16 aurreratu dira, eta azken txampa horretan Jon Mari Ezkurrenak sekulako azken zatia jokatu du, pentsa partida osoan zeharrera bat galtzaile ibili ostean, ni uste 10 pilotatik gora, ez ditut zehatz mehaz kontatu, baina 10 pilotatik gora ere galduko zituen Berriozartarrak, eta hala ere, azken zatia sekulakoa jokatu du, sekulakoa esaten dudanean ikeragarria izan da, zenbat behartu duen Iztueta, eta Iztuetari fisikoak oraindik ere gaztea da, profesionaletan hasi berria, eta normala da alakoak gertatzea. Jokin Altunak ere, naiz eta izarrandia izan, ezin izan du ekidin Jon Mari Ezkurrenaren azken txampa horretako nagusitasuna, ondorioz 21 ipini dira, eta azken pilota jada erabat nekatuta zela lurrera joan zaio Martxeli, eta 22 eta 21 irabazi dute Peio Etxeberriak eta Mari Ezkurrena, meritu handiko garaipena. Esan dugun bezala, meritu handiko partida ere Iztuetak egin duena, baina oraindik ere noski goi mailako atzelarien aurka horrelako partida gogorra jokatzeko fisikoki puntu bat igo behar du, eta igoko du ziur sekulako etorkizuna duen pilotaria baita, eta zortea baldin badu behintzat atzelari, etorkizun batean atzelari onena izatera ere deituta dagoena, pixka bat indarra hartzen duenean, kilo batzu gehiago, argi Martxel Iztuetarekin behin eta berriz ari gara esaten, eta gaurkoan azterketa zaila zuen, ez du gainditu, ez baita 22 iritsi, baina nik uste oso partida duina jokatu duela. Honen bestez, Altuna eta Iztuetak lehen porrota eskuratu dute, eta Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrena lider dira 3-3 irabazita, birekin geratuko dira Altuna eta Iztueta. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean on izan, agur.